Basque Music da euskal musika nazioartean sustatzeko eta ezagutzera emateko sortutako plataforma bat, zeinetan biltzen garen musika sortzaileak alde batetik, musika industriaren ordezkariak diren elkarteak, eta kultur sustapenean eta kulturaren nazioarteko zabalkundean dihardugun erakunde publikoak ere bai. Eusko Jaurlaritzaren kultura saila alde batetik eta Etxepare Euskal Institutua bestetik. Balio nagusia da sektore pribatua eta erakunde publikoen arteko lankidetza. Elkarrekin diseinatzen baitugu estrategia eta urte bakoitzeko lan ildoak zeintzuk izango diren. Bulego gara Azkoitiko talde bat, popa egiten duena euskeraz. Berde Prato nik osatzeet, Ana Arzuagak, eta lehenago beste proiektuetan ibilia naiz, Serpiente eta Mazmorra taldeetan, baina oraingontan bakarkako proiektua da. Eta folkean, euskal folkean batez ere, eta elektronika eta gaur egungo beste estilo batzuetan oinarritutako proiektua da. Dupla talde gara, Agureineko bikote bat, gaur egungo musika egiten dugu, 2020 urtean ekoiztutako musika, 2018 urtean jaio ginen, talde berria, eta haite dugu pixkat elektronika punts hori, rima satirikoak eta estribillo pop. Eta gure proiektuan ere bisuala asko lantzen da. Beste behin ere, Basque Music plataformak presentzia sendoa izan du bimen. Alde batetik eta zabalkundeari begira hainbat showcase antolatu ditugu, estana izan dugu, eta katalogo eta izaldien bitartez profesionalak gure sortzaile eta industriara gerturatu nahi izan ditugu. Showcase honetan egotea guretzat aukera handi bat bezala ikusten dugu eta oso pozik gaude hemen egoteaz, ze ikusten dugu profesional asko ibiltzen diren toki bat dela eta guretzat gure musika erakusteko aukera ezin hobea dela. Niretzat garrantzitsua da, ze azkenean aukera bada profesionalek eta publiko orokorrak ikusteko. Lehenengo aldia da hemen bimen eta honek daukan Euskal Herri mailan, estatu mailan eta kanpoan ere daukan proiekzioekin kriston plazerra.